Baserrin bizi zintzen bitarten, ez duen iturri bat etxe barruen ezatu. Nik neure txian urre ukirot. Neu jaiun zantoko izan, itxurre zeuan. Zuzo hori gozan dizizan. Besti igual eleke joan zezan gotu, deuneko... Deuneko iuroik igual ezan egueko itxurreik etxian. Marmita ginek hartzen. Oxe, kanilekoa geho! Jesus! Ba, jesus. Ontzin hartu, burun jarri eta... Hala, oain horri biltzeidan tercer mundo zer dioik. Hola. Burun zea bat, bueltako zea batin, eta haren jarri, eta bate eutxi gabe, eta batzutan biri emota eta atxea. Bai, ura bai, ura bak genuen, mihan, komuna, eskiletan. Eta eskiletan, lau bizitza zian, eta lau bizitza komuna bat. Etzen bombik, etzen. Itxeko kaldera baten hartu gura eta urura itxetik eman eta bota eta hola jaske. Orduan, orduan itxeka jenetan hori zen. Itxeko hau orduan kuarto de baino horik eta? Ez genuen gogorun dutxak geho jarri zen. Lehenu ez zen dutxik. Ez ginean baina zen. Bueno, este garbitu dena balde baten hola bai, baina dutxatuta, boaz, eta pentsatu de. Zastanik, eh? Nik egite esan, ezkondu eta mila behatzireun da irurogeita lau arte dutxai genuen ezautu. Etxian hola, oan non bezala. Atarkitek jarri noiz, bueno. Kandela batekin, zergi. Karburu eta kandela, biltzen genuen. Bai, olioakin eta petrolioekin, kinkaitziko ontzitsikia, olak kirtenakin, ekin batea eta bestea. Argizia bombila bat bi itxian, nio, bi asko zaratan. No? Da fundiutu zen nien kontuak, erosi bizan. Claro, orduan argila bat zan baino, zian orduk, eta gauien igualken duiten zuen, o egualdik azkarra, o aize asko balin bazan, akago, argila postia botatzen zitzuen aiziek eta argi gabe igual zei osazpie unian. Orduan ez zara hain bezala labadura jatez behizan. Eta orduan olako tini xabat gendun, tini xabat. Eta han jartzezan bezperan arropa zurila beratzen. Lixibak inezatzen, lixibak in. Orduan errekara, zumbi jartzen txabona hori ikinda. Errekar, amaz juten itzen, errekar lehenko, txabona horiek. Udetan sartu geok, eta han garbet, neguta udara. Eta labadorare, aurren atea zena, elize olako zeatekin da, main dira uzi txikitze zituna. Neri, eskundu nintzenean, oparitu ziaten labadora, zan labadora garbitzen zuen, baina gero pasa behartzen nuen arropa rollo batetik urak entzeko. Sartzen zenun eta tinkatzen, otzein bat gaina horatzen nahi, eta tinkatzen zenun arropa rollo batetik pasatzen urak entzeko. Ez frigorifiko, ez kongeladurek eta zerrez. Zer nime? Nebiri, zer da me. Izieni pizagin bez. Nebiri, izieni izagin bez. Orduan, preskera, legion aurren jarrik hartzen zen, ospel aldetik euski sartzen tokin, hartzen zen, sare hau, eta elbi sartua, sare estu-estu, sare estu-estu hartzen zitzaion bulta guzen. Elbi getzen sartzen, baina aizia sartu itxe zitzaion, eta hoxe zen preskera, gara bateko kongela horrak eta bene nebera gaitzen ziren. Antxe freskunetan gaugien, aizia zen neberi, Telefonek itzen hartu. Radioik etzen. Eta ni radio horreko radio gure itxin sartu zen bati, ja... Ja, eta zeo sortzi urte ditu lar. Radio bat-ematik, bada egen, eukitxe, baina hemen inguruen radio egena, orduen radio egena handi izan.
irratzea, ni eskonduta geho, geho, gero go. Radioa zaratoz, nulitzaituta, hor zeinote do barrenen da, huesu. Huizan duzan, radioa, bueno. Radioa bai, ibagen duen, radioa bai, telefonoa ez, telefonoa gerozti. Bai, ez zama, telefonoik betxien ez baizu, ma, hendiak gutxi joia. Iguatzen naiz, telefonoa bat izatezala, partikularra, eh? Eta, zuguna bat imazun nahi bat jodetxu, haren akun bizten dut. Lokuto jo txikiak ezela izatezan, emakumeatu atezan haren karga da, eta ari esan bierzi jozun, behitzeko. Tolosa detxu bier. Baite, numero galdez da, bai hemen dakartza, nire emana. Eta igual esango zizun, pues, itxoin zazu minutu batzutan, okupo zehatuta. Eta igual egon behar zen duen, minutu batzutan. Telefona zen, ba, kuadro-kuadro bat, eta botoi batzukin. Dena izendatu da. Eta zen numerola izen duen, botoi jatera eta antzertu da. Hora funtzionatzen zen. Telefona hon ditekoak egin. Eta telebista ere, ba, bueno, noizek arrentzun, bueno. Telebista niko horatzen naiz, lehenengoa izan zen, ba, Isabel, ez daki Fabiola, eskontu zen ean. Telebitua ere, ja, azizan hemen, 63, 64an, no, azizan hemen. Telebizioa, mentzetorrela, neugen onzin izten, ikusten zala mentzana. Enon sinisten, geho telebizioa, bueno, geho beste ze hori, nola esaten dira, oin ze haiten dira ba, eskritzen dira ba, dana, makina bezala. Hori! Bai, ongaldin bie bizitza gogorraztan. Gogorra ero, ez dakipanipa. Ongo moho kalantorik eta ez eguan da. Gumik ininin, benipin. Umeik ininin da eskondu nintzen egin bez. Radio joek eta telebizi joek eta zer ez nahi, okarien guztu biztegin. Aspertu behin ez ginen iten, baina oso diferente.